jolas parkeak jasangarriak egiten ja proiektu jasangarrietan murgilduta geunden, eta 2017an nola izan zen hasiera hori, eta ikusi genuen beste pauso bat eman gendula prozesuak eta jasangarriagoak egiten. Orduan pentsatu genuen energia berriztagarriak erabiltzea. Iritsi geaz gutxi gora bera gure kontsumoaren 40% sortzea. Eta erabili dugu bakarrik teilatuaren 40% edo. Onurak izan dira batipat ekonomikoak. Murriztu dugu gure fakturak. Oso berria da eta emaitzak aida bermatzen hasiera batean diagnostikoa egin zanean ze onura lortuko genitun energia berriztagarriak jarrita. Gako nagusienak dira errentabilitate ekonomikoa lortzen dela. Gero inguru giroakiko inpaktua ere murrizten duzu eta gero sozialki ere ondo ikusi dago olako praktika onak aplikatzen jarduteak. Udarako oporretan, gabonetan, asteburutan energia sortzen jarraitzen du gure instalazioak. Baina ez dakagu aukera hori banatzeko. Hau da, energia hori juten da gure hornitzailearen sarera. Zailtasuna daude guk energia hori saltzeko, komertzialak bihurtzeko. Hortako araudi zorrotzak daude eta guk 1956an sortutako instalazio batean gaude eta gure ekipo elektrikoak, transformadoreak eta denak egokitu beharko litzatezke. Momentuz ez dakagu oso garbi nola egin daiteken energia banaketa hori.